esplikatzera guaz kontuak, hijito jende hoiena, nolaz dira den gure artean, gertatu izan diranak. Alperrak edo mozkorrak dira, erdi lapurrak gehienak, okazioa eta eskandalua faltatutzen ez zaienak. Beren astota zakurreta ume, hemen dabiltza jaitazte, Mikeletiak inoiz aurrian atera izan du dituzte, berak baino lehen ostera etorri eta persegitzen gaituzte, beste olako nazi jori bat inundanik ez letuzte. Emakumiak aurrak hartuta ezkera dijoaztenian, etxeko Andre limosnatxo bat jainkuaren izenian. Ofrezimentu luzia bainan, errezo motxazkenian, gauza guztiak gero berentzat, inor biztan ez da nian. Kogitutako aberiakin nola nahi duten jokatu, hemen oztuta aruntzeraman azaldu edo trukatu. Angua berriz onuntzekarri, jabiak ezin topatu, kontu garbian nahi duenak ez, hijituak intratatu. Hijituetan gutxi izaten dira de berri zantzuak, naturalez azkazta gogorrak eta gainera umetzuak. Bizkarrian bat tripan bestia, aldamenetan batzuak, zain galantakin ikusten dira, dabiltzala gehientzuak. Asoluzio biharrik ere ez da izaten hoiekin, fakultadia aita santuak hainbat badute berekin. Naiz aide izan ezkontzen dira, alkar nahi dutenarekin, horretarako gazteri pronto naiz dotrinarik ez jakin. Naiz aide izan ezkontzen dira, alkar nahi dutenarekin, horretarako gazteri pronto naiz dotrinarik ez jakin.